Dultzaina doinu hauek ezaguna dira Euskal Herrian, herri haunitzetan aditzen ditugu, han hemen, baina dultzainak egitearen abertze kontu bada, eta duela 30 bat urtera arte, metalezko dultzainik etzen inon egiten Euskal Herrian, eta zuek izan zineten hori rekuperatu ez denutenak, ezta? Nahi, duela 27 urte bat, hasi zen hori metalezko dultzaina rekuperatzeko ikerketak egiten. Nola egiten da dultzaina, baina zaudu iguzu favorez? Dultzaina egiten da 7 pausutan. Lehenagoan latoizko txapak moztu behar dira, baina gero lantzen hasi izateko berotu behar da. Tenple galtzeko bestela nengo gorra denez ezin da forma eman. Molde batean jarrita, ematen zaio forma. Gero forma eman dauki ondoren, soldatzen da, eta gero hurrengo prozeduran dadia pulitzea, eta temple rekuperatzeko, temple galtzean soinua moteltzen delako, temple rekuperatzeko frotatzen da, eta egiten da txapa baten bidez, rozamentoen bidez, rekuperatu arte. Eta azken fasean, zuloak plantilla batez neurtuta daudela, afinazioa mantentzeko, zuloak egiten dira. Gero beste partea da, jotzeko benetan dena, dela pitak. Eta horretarako lehenengo parte antzekoa da, latoi meagoaz egiten da tututxo bat, eta gero kainaberaz bitxapa epide, lotzen dira, eta hori da mutzika egiten duena. Hogeita urte bete dituzuen taldeak, zilarrezko esteiak, eta guainekan jota fogos egitzen duzue, hemen Barakaldo inguruan, eta Bizkaia osoan, eta Euskal Herrian ere bai, jotzen, ezta? Bai, hombre, horretarako montatu genuen taldea, helburua zen dultzaina berreskuratzea, eta ere bere erabilpena zabaltzea Euskadi osotik, eta Euskaditik kanpo bai. Nik horren beste urte ez ditut bete hemen, baina, egon nazenak ametik ibili gara leku guztietatik jotzen. Gehien bat Barakaldon, baina, gero ibiltzen gara, hori, Larrabetzura joaten da urtero, da, Bizkaitik, normalean Bizkaitik, hori, hainbat lekutara. Gustatu zait kuadrilla hau, animatuko naiz eta gaur bat gehiago izanen dire. Barakaldotik, Joseba Lagarai, Euskal Herria zuzenean.